moduz klasean? Ondo, gainera berri on bat dauka. Berri on bat? Bai, zangoa dengo du. Txangoa, ze ona. Bai, oso pozik nago, eta lagunak ere bai. Eta, txangoa nora? Ea asmatzen duzu. Ja, ba... Zuri asko gustatu zaizu? Bai, asko. Orduan ez da mendia. Zuri asko gustatzen zaizu... Hondartza. Gustatzen zait, bai, baina eta hondartza. Nire lagundu, pista bat. Ea, ba... Ez da hondartza, baina ura dago. Badakit. Bai? Ur parke bat. Bai, asmatu duzu. Ze ondo, Lide. Eta, non dago ur parkea? Oraindik ez digut esan, baina oso polito omen da. Eta, txirresta asko ditu? Bai, Hori bakarrik? eta olatuak. Ez esan. Bai, Eta, noiz joango zarete? 3 aste barru. Ados? Papera sinatu behar duzu. Papera? Bai, baimenen behar didazu joateko. Noski, etxean sinatuko du. Ederto, Nire sinatuko didazu papera? zuri sinatu, zergaitik? Nik ere joan nahi dut. Aita, zu ezin zara ja.